Aste honetako musika zuzenean telebista saioa grabatzeko Oiartzunera etorri gara. Zildibito Records kolektiboko lagunekin egin dugu hitzordua argitaratu duten lehen disko luzea ezagutzeko. Deabruak baditu milaka aurpegi, eta horietako bat Zildibito Records da. Zure izena izan balu, bino jatorra ematen zuen, zematen bogaldu dut, laguneen entzun, soberandu ikasi nun, deabru bat zinela zu, horretzapenak sarri mina ematen du. Kolektibo erara antolatzen da Zildibito Records. 6 lagunek osatzen dute egitasmoa, eta bakoitzak badu bere ardura taldean. Zildibito sortu zen dula 2 urte inguru, eta, bueno, pues hemen gaude denak, partaide guztiak, Xabi, aka Xabi, Aner, aka Tout, Txuso, aka Ander, Ekain, aka Kaene, Zurgin, aka Arbe, eta ni Einaut, aka Uto. Hasieran hasi ginen abesti batekin, eta gero ja, pues, hasi ginen kuadrillan bezala pixkat, eta esan genuen hori, zeinek hasi nahi zuen musika egiten pixka, eta guain arte hauek getu ga, osea, jende gehiago egondare bai, hasi ziren, eta, bueno, gero, pues, guk bukatu gu. Bueno, azkenean gu, Gai Euskal Herriko herri txiki batekoa, bueno, ez da txikia, baina, bueno, eta gure referentia, normalian, Madrileko eta, bueno, kanpoko artistak dira, eta, pues, guk bai pixkat bideo jarraitu dugu, ez, bazka gure bai referente asko Euskal Herrian, bino, ez dakit bazton utxune bat edo, bino gu bai hasi ginen, pues, azkenean betetzen zigun gauza egiten, eta ez gu bakarrira ikusia inguruan noain olatu bat bezala, hola. Bueno, bai Toutz, bai ni eta hauek hasi ziren lehenengo baien kabuz experimentatzen da musika egiten, pixka bakoitzak egiten zuen musika, bino ez ginen elkar ezagutzen ez zela edo ez ginen proiektu berdinean edo, hauek hasi ziren beraien ideiekin tala ez zuten bezala, eta gero Toutz eta ni sartu ginen bai proiektura, eta beti Toutz eta nik uste bien izenean beti saltxeruak ordenagailuakin, bai FL-ekin beti danik, ni gehiore bai informatika eta txikitarik, así que hoizen, eta hola bokatuko. Y aunque sea invierno sigo teniendo calor, subas a beor. Kantuen sorkuntza guztien artean elkarlanean egiten duten arren, Toutz eta Txuso arduratzen dira ordenagailu atzeko produkzio lanetaz. Bueno, gure kasuan ordenagailua dena da, ez? Bai guretzako sortze prozesuaren instrumentu guztiak ditu hor, bai gitarrak, bai sintetizadorioak, pianoa denetik, akordeia bai erabilizan dugu, tala elektronikoa. Eta beste aletik bai, ematen digun errestasuna, gaur egun estudio edo kriston materiala izan gabe edo produktu dezente bat edo zehoze materializatzea edo. Bueno, azkenean bigea eta orduan guztuak ez dugu berdinak eukiko. Orduan egin izan dugu, gelditzen gara eta egiten dugu eskatu digute egiteko tema bat ez dakit nola, ez dakit ze estilotan. Gelditzen gara eta egiten dugu, hori da modu bat, edo bestela egiten dugu, adibidez, nik hasten dut melodiak egiten adibidez, eta esaten jot. Ez dakit, nahizu sartu base honetan, eta bat egiten dugu. Gure proiektutan estilo pila bat aurkitzen dira, eta azkenean ordenagailu berdinetik egiten dira, ez? Orduan aukera asko ematen ditu. Talde batean azkenean naiz eta gubi ekoizleak izan, edo lau hauek abeslariak edo azkenean denak sartzen gala pixkat denetan. Osaet, igual, etortzeit, Jurgin jaut edo, solako instrumental bat nahi dut edo tal, eta beak materializatzen du ideia, gero ez daka igual konozimendua ordenagailuan egiteko, bino beak ekartzeu ideia. Edo nik esateiet ola bota hotxa edo inolako zekoro guapo hogetuko dela. Pues azkenean denak deneia aportatzen bezala, naiz eta ez jakin alde teknikotik nola hain, denak emateitu ideak eta denak parte hartzen dugu azkenean prozesu guztian. Naiz eta genero urbanoan kokatuak egon, azkenean 6 pertsona da, bakoitzak bere musika gustuarekin, bakoitzak bere egunerokoan gauza ezberdinak entzute ditu, eta argi ikustea erreflexatua gure diskoan elektrolatino batetik, reggaeto bat, gero de repente errageola pixkat amerikano bat gehiago, pixkat denetiko.
Arbe, Uto, Xabi eta Keane dira abeslariak. Bakoitzak badu bere nortasuna mikroaren aurrean, eta lauak ahotsak uztartzen dituzte dinamika handiarekin. Hasieran egiten dugu denak bakoitzak bere melodia pixkat bere ideia gotzen du, eta gero letrak egiten ere bai, generalian bakoitzak beria. Egia pues, batzutan pues, gure artean ta laguntzen gara, nire ez bai laguntzea eta letra batzuk egiten tabla, eta orduan pues, pixkat horrekin jolastegu ez. Hainbeste pertsonaga desberdin abesten dugunak, gero abestia ere bai desberdina izango da, osasen egut. Ez za ohituko ahots batekin asko. Igual ohituko za denen ahotsakin asko, baina ahots bakarrakin ez. Orduan, fluidez hori edo ematen jo lau ahots izatiak, batzutan pues igual gehiegi dira lau ahotxe bai, pues hori gero ikusten da. Bino bai, azkenian bakoitza bere estiloak agero, bino elkarri laguntzen ga. Nik zehaztu nahi nuna zen, azkenian bakoitzak konstientega gure ahotsak eta ze zaugarritun, eta ze karakteristika. Orduan, kontzertu batian adiez, Ekainen ahotsa, pues, basikamente da oso esplosiboak, hasi bulla hortan. Ez ginen. Ekainek tanik esate bateako oso abesteko modu ezberdinak agu, eta nik koroak egiteko, pues, nik bakit nik hortan aporta diezaiok edala taldiai, eta Ekainek, pues, De bai. Pues Ekainek, pues, beste aspektu batzutan. Einautena nik zango nuke gehiago dela, pixkat, Ekaintan ere tartean bezala, bietan moldatu datekela. Ez daka ez oso hain indartsua bezala, ez hain leuna. Pixkat bietan moldatu datekela eta Xabina baitare esango nuke baitare hauts nahiko leuna dakala. Alare batzutan pixkat melena eskatzeu eta orduan. Azkenean, nik uste dut pixkanaka, hasieran igual ez genuen lortzen hainbesteko nola esaten da, hain ongi elkartzea, bino nik uste dut pixkanaka esperientziak intaola lortu dugula gure artean fusio hoi, eta bastante guapo, atetzei guain nik esango nuke, vamos. Power Rangers du. Hoi da, Digimon batzu, osea. 2023 urtean ikusten du argia debuteko lanak, eta segidan Gazte Irratiko maketa lehiaketa irabazten dute. Saria bultza handia izan da taldearentzako, baina urrun ikusten dituzte garai horiek, beste leku batean daude orain. Izenik gabeko mamuek, sarritan ezin utxilo iten, izanik gabeko pertsonek, ez dirate guzten bizitzen, bina festa giroa hasi da. Jada jarri nazure bila, izan beste behin ere argila, beste lagalduko nazure begitan, atzo ikusi zintxudan berriz. Bai, argido sariak asko lagundu zigula. Egia da, garai hortatik honea asko aldatu gala taldiare bai, orduan, pues, esan berda ez dela definitzen gatxun gauza bakarra ez dara hori irabaztia, bino bai, argido, kriston laguntza izan zela, eta guain gana ez ginela izango sarioi gabe. Azkenean bai, diru aldetikan, bai, promozio aldetikan asko lagundu zigun sari horrek, eta orduan, pues, guain handitu inga horri esker, ambito guztitan. Nik aipatu nahi nunde bai, bai izan zela, ezin dugu katu inautek esan duen bezala inflexio puntu bat izan zela Gaztea maketana. Ez da guretzako, guretzat ez ga hoi, orduan, hainbeste aldatu ga momentu hortatik, pues, bai asako lagundu zigula adibidez materialakin eta erosteko tala, bino gu ez ga hoi. Ez ga Gaztea maketa irabazi zuten horiek, ez dakit, Bai, alde batia, porque ginen genuen, bino ez da, hori gure izena, ez dara, Tale bai bakagu, nik uste bakagula, ja pertsonalitate bat hortikan aparte, nortasun bat, bai. Hoi da, pixka da, nahi dugula ez izan Gaztea maketa lehiaketa irabazi zuten horiek, ez? Bai, azkenean hori, nik uste dut musikalki pila eta aldatu gala, bai sortzeko moduan leheno sortzen genuen modu klandestino batian zango gu, pero ez dakit nola saldu. Bino bain ja Tokioak agula elkartzeko, materialare bai beste laguntza dakagu, bai baldintza, guain bi produktorekin gabiltza lanean, egoera aldatu pila bat eta gure gustuak baitala. Orduan, pixkat beste bide bat bestela eraikitzen denen artean, eta bakoitza berriakin, eta, hoi. Deabruen doinuak disko berriak 2024 urte amaieran ikusten du argia, eta musikalki garapen handia dago bilanen artean.
Kantu guztietan deabru eta deabrukeriak agertzen dira. Musikalki ordea, anitz eta askotarikoa da. Bai, izango litzake deabruen doinuak eta aria da deabrua, ez? Pixkat abesti guztitan gehiago gutxi jo nik uste dut aipatu genula deabrua kontzeptu bezala. Igual metafora modu diferentetan erabiliz, pues igual deabruan irudikapen hori abesti batian bat da edo beste batian beste bada, bino horrek lotzen du. Beste aldetik ez, bestela ez daka elkarren artean zer ikusi ikan abesti batek besteakin. Gehien bat nahi izan genuen kolaboratu jendeakin guk behaien musika entzun edo apreziatzeguna eta behaik izatea gure proiektuan parte ere bai ez. Azkenin guk entzutegun zerbait pentsatzen genulako gure entzulia ere bai altziola gustatu eta orduan pixkat alde hortatik jo genuen kolaboratzaileak bilatzekoan. Azkenean nik konsideratzen dut askotan abestiaren kanta ekoizpenean denak gala gauza da instrumentala egitea alde teknikotik, baina ekoizpena hitza netzako denak diruditzegula bere osotasunean, denak parte hartzen dugulako prozesu guztien. Disko berrian lagunak eta gustoko abeslari eta produktoreak izan dituzte ondoan. Luken, Malakias, Mutiko, Ixa Sakara, Etxepe edo Rally 58 izan dira diskoan parte hartu dutenetako batzuk. Atentako azaztuta, zerura sarteko giltza galduza, lurra azpiran agon ere mamuen zai, ez dut kanpora atera nahi deabruen doinuak, zinutzi azteko une bat, errima galduak, zigarro errautsen onduan. Natu ezinean pasatzen dut eguna, lo hartu ezinean gauetako iluna, marea konstantia, musika txekatua, zure irudia burun da bitxari burun. Oso diferentia gira, bino bai, Luken esango genuke dela igual albumetikan ez ezagunena, o entzule aldetikan jende gutxienak izautzen zuna, bino guk izautu genuen hola bere musika entzuten eta hola izautu genuen, eta hasieratik argi eduki genuen nahi genula behakin zerbaitin, eta albumeko aukera ikusi genunean segituan. Gaina Donostikoa da, orduan justo gu ikasbidean ginen, bino txusokin gelditu zen, eta hasi zien abestia egiten, eta oso naturala betu zen. Eta gero rally, rallykin bai ez ga egon nola esaten da, aurrez aurre, hori da, bino baita ere, izauten genuen M. Sánchez lehenagotikan solista bezala izautzen genuen, eta gero ja taldia intzunean pentsatu genuen baita ere behakin, nahiko genula egin abesti bat, eta hortikan. Ixa Sakarakin ez ginen elkartu, bino, bai behakin gukin genula gure zatian, gure lokalian, eta gero biali genion behari abertzea iruditzen zion, eta santzigun bere gatikan aurrea jarraituko genula, eta orduan behak intzun bere zatia eta gustatu zigun nik uste denai, eta orduan aurrean genuen kantakin. Bueno, Malakias nik uste euskal musika urbano edo jarraitzen duten ia pertsona guztiek ezagutuko dutela. Azkenean gure bai ezagutzen genuen musikatik eta dena. Ilusio berezia egiten zigula baolako pertsonatekin kantu bat edukitzea, ez? Geure bai Etxepe, Etxepekoak ezagutzen genitun, baitare Malakias bezala, musika erdi urbanoa Euskal Herrian, behaiek bai oso jende garrantzitsua dira. Eta ezagutzen genitun, eta prozesua pixkat zaila izan zen, ze azkenian jende asko ginen bai gu eta behaiek bai, eta azkenian zortzia hotz sartzia abesti berdin batean zaila, eta azkenian abesti luzia gelditu zitegun 6 minutukoa ia, eta ongi gelditu nik uste proiektua. Eta deabroen doinuak ingenun Julen Etxebeste eta Xabi Belauntzarekin, herriko lagun batzuk. Junginen Julenen etxea, eta txusok zekan proiektu zar bat ja inta. Gitarrak rekreatu zituen Xabi Belauntzarenek ginen fisikoan, grabatu genitun horiek, gero Julenek bai. Hoi da, gitarrak bai gehitu zituen, beha azkenian kriston makina. Zaila izan zen mion, oso guztak egia esan eduki genuen emaitzakin. Bueno, eta azkena Mutiko izan zen itzeina, genuen berekin pixkat uste dut sare sozialetatik, azkenian kolaborazio kasi guztiak sare sozialen bidez pixka lehenago harremana izana genuen. Eta lokalian behin uste dut
basia bertan nintzen duten. Bai, bi bitzozten inak, eta bino el tío, eta egiten bat dugu zerbait zerotikan, eta pues, atxalde batean ingen honde. Eta hoi da. Nik azkeneko gauzat gehitzeko, azkenean parte bisibliak kolaboratzaileak direla, eta bai, algungan kreditutan ikuste dela jende asko lan egon dela, pues, bai korua erabili genuna outrako, bai violinista, bai... Martxela eta Balakin. Hoi da, Martxel eta Balakin, gero larrutan guztia beste talde bat dela buruak ez handako korakin duna. Bai, laguntza txikiak, handiak, bino... Masterrak, bideoak... Javi, jendia eduki dugu hor denba guztian laguntzeko, bideoklipak hori bai. Javi, Aner, Mugan... toda la people. No tengo racks, vino rockstar atrás y es como fuck. Shorty fan, Diskoa Bagabiga zigiluaren babesean ikusten du argia. Taldeko kide den Einaut Arbelaizek egindako diseinu ederrean. Ba, disko bateko iztia ez da erresa, eta guk ez da ez genuen idea askoika, baina hau tibilizten portaki nola gora eta bera, nola enkajatu behar esplikatuko du beto digipakian, ez dakit nola zen. Digipak zen. Bueno, pues, bino, azkenean ez dakago, ez dara asko nola ekoitzi berden disko bat, nola deitu berden, nola, ze kantidade eta bar. Eta orduan, diskografikak indigu managementa edo, ongi, ez dugu, diru aski ez dugu iraziko egia esan. Ez, estamos pobres. Bino, helburua ez darez, da dirua nik uste diskoa atatzen zunean disko atatea zu ez, orduan ja eta fizikoan, orduan ja horrek emate izuna dirua baino gehiago da. Osa, hasieratik argi eduki genuen, album bat serio hartuko ba genuen, diseinu aldetik hande bai alturara egon berko zula, eta hoi, hasieran nitu nikingo, beste aukera batzuk barajatu genitun, bino etzen atea, eta orduan nik hartu nun, eta hasi ginen ja marrazkiekin, pixkat hartu genuen ideia Cupheadeko demonioa, eta hortikan hartu genuen, da ja izan zen besti bakoitzak intzer ikusia zekan marrazki bat o ilustrazio bat sortzia, deabrua, Cupheadeko deabrua erabiliz, eta hoi genuen, banaka, pasan itun ezakitzen bat ordu hor tabletan marrazten, ideiak argi genitun, komunikazio zuzen bat genekan de baiteko, orduan modu errexena hoi izan zen de bai, komodua izan zen bai. Bueno, aitaren ni daltonikoa naz, orduan beste kolore batzuk sartzea ja atrebimentua iruditzen zean, pues, mitikoa, beltza gorria txuria, gaina deabroakin gorria argi do, zilibiton beti erabili dugu gorria gure kolore bezala, orduan horiek aukeratu nituen eta funtzionatzen dute beti, ez? Zuzenekoak dira talderan indargunetako bat. Ikasketa prozesuan direla aitortzen duten arren, energia transmititzen du taldeak agertoki gainean. Emanaldi bakoitza, show bero batean bilakatuz. Bai, nik uste dut gure zuzenekoa bastante indartsua dela edo dinamikoa. Katastrofiko. Bai, pero zentzu honen. Segune bai haiziak nondik mate egun, esan dut, igual bastante akago betzeko ere bai guain dikan, bastante hobetu du ere bai, nik esango nuke. Eta hoi, zentzu batian hau ez da ondo berez, gure ensaioa ere bai gure kontzertuak dira, eta asko ikasigu zuzenekotatikan, palmatzen taula, eta hoi, bai, esango nuke bastante dinamikoa dira gure kontzertuak. Nei beti kontzertuan ikonean, gehiago aportatzei, showman batzuk edo show hona ematia, logikamente. Jendeak ondo pastia. Hoi da, playback egiten manaztu, pues akatu ingo izut, patu kortako, pero esan show hon bat ematen baiazut hauek ibiltzeira batzutan, pues, balde batetik bestea tal, nik uste energia transmititzen dugula. Bai, eta guk ondo pastu gure, orduan pues publikoare bai ondo pastu. Peñak ongi pastea, peñak gozatziak, ni izan askotan, alde teknikoki pixkat hasieran ditez, pero, ke ba, azkenean, konzertak... Bai, kain ez hartu mikroa bolatik anakatu ingo ez, pero... Ez que guaiago do bolatik hartzia, ez, oza... Ez más rapero. Sin más. Eta hoi, azkenean gozatzia eta peñak gozatzia, eta azkenean zutzako eta publiko entzako dela kontzertu da, ez, eta denak gozatzea musikoekin. Bai, azkenean gure zuzenekoak jendiak esango du, beto, baina nik uste diela lauak alde batetik beste mugitzen, esantzuna oso dinamikoa da, eta guatzean hor lauak egotea hor aurrian mugitzen eta hola, nik uste bazea emate jola. Punto, ez dakit, pekuliarra bezala emate jola gure zuzenekoari. Gaua itzalita, dena hartuta jagoazen gora, izar baten bila. Goian gabiltzala, bista galduta, harima inguruan dena. Zelulak hiltzen ta burua bueltaka, akerre
beltz bat bihurtzen nahi dela ta Zua piztu eta lainate jarri tarte inbildu gai Leno festa zena, kelarre bat da Autotune falta bino topea dakar Intxe zuen dantzan, herriko plazan Al borde del coma, pero dame patxara Azken garaian Euskal Herriko musik eszena irauli egin da, eta ugariak dira elektronikatik doinu urbanoen barna datozen musika proposamenak. Horietako bat da Zilibito Records, belaunaldi gazte berri baten izebergaren puntetako bat. Esango nuke gu bino lehenagoztik talde asko zedara urbanoak, talde konbentzionalez diena, Chill Mafia, Mirua, Merina Gris, Txepe, talde desente zeuden. Bino bain ni, bentsat ikusten egagu, inguruan esplosio, estanda bat bezala ez, talde pila eta egia sortzen mogusten zu, horrek ezagitze egiten du, horrek ezagitze, oain ondoko herriko eta esango nuke bai, dela musika Euskal Herrian aldatzen pixka, mantentzen dena mantenduko du, ez da mantenduko ezakit, bino nik uste mantenduko dela, eta gauza berriak bai sartuko dira, eta zenean zerbait pozgarria eta onuragarria, ez dautzen esan duen. Bai, nik gehitu nahi nuke ere bai. Azkenian Euskal Herrian guain arte nik uste etzola urbano kodigo bat bezala, eta egon ziela talde batzuk dula ez asko, pues ez dakit, azken 5 urteetan, azken 10 urteetan, mandutela aurrera pauso bat, eta jabein kodigoan oinarri batzuk bezala hasiak dienean sortzen, nik uste jendeak esan dula, ostra, euskeraz bai gauza urbano guapoak abanguardia ezera, ez azkenean. Hoi da, bai, eta azkenean behin kodigoi sortuta eta pixkat erresagoa jendia elkartzia eta pixkat kodigoi sortzen eta garatzen jarraitzen. Izan ere, bere belaunaldiari abesten dio Zilibito Recordsek. Argi dute bidea, eta autotuneari volumen gehiago emateko prest dira, askoren aurreritzien kontra. Bai, azkenean zure publikoa zure kanten letrekin identifikatua sentitzen balin bada, askoz erresago lortuko zu publikoa erakartzea ez. Azkenean gure letrak dituzte pixka gaztien pentsamenduak edola, eta orduan normala da gaztiak erakorri sentitzea eta beste belaunalditakoak esango dute igual musikalki ongi sonatzen du, soinu ez dakitzer, baina azkenean gaztiak erakartzean ikuste normala dela letra zehatzen baituzte. Identifikatu sentitzen badia. Zilibitan gaude nik uste gehiengoak guraso musikariak edo ditugu, eta, nahi ez dakit hauen kasuan, pero nire kasuan beti batzeratzen hau ez, autotunia jarri berriezu, eta eta ni aita, gauzaz beren jabia, urbanea, beste baliabide bat ikustu, nik izate dut. Zuko egin gozu, pero markatu, pero lo mío queda guapo, eta sako pikatzea. Bai, nik gehitu nahi nun, bai, baindikan talka hundila ez dela, hola, generazio aldaketan, generazio batzuk ondo ikuste dute autotunia eta azkenean ahotsan transformazio edo hau. Adibidez, aurrekoan parranda batean hon nintzen, tipo batekin hitz egiten esaten zuna, autotuniakin ez da hurbila ezakitze eta gutzatei, ez da hola, seguk entzuten dugun ia musika guztia autotuneakin da, eta pila transmititzegu, batzutan musikak transmititzeguna ez, pila transmititzegu, eta orduan nik zaten nola ez dula transmititzen. Bino gure generazioak induna da efektu hori indikan areagotu, eta efektu bezala erabili, enbede zuzentzeko, ahotsa zuzentzeko bezalako herramienta bat erabiltzeko. Leheno aipatut juzun heldu horiek ez dutena autotunia nahi, akelarren aipatzen dugu, no me sobra autotune, me falta, nik autotunia ez dut erabiltzen ez dakitelako abesten, pero ez dakit abesten, erabiltze dut porque gustatu iten hau, eta nire musika ez do zuzendua, zuk ikusteko nik abesten dakitela, nire musika do beste ambito artistiko batzuk enfokatuz erakusteko modu, bai. Eta hoi da. Eta ere bai provokazioa, bai, como que autotun sobratzen hau ez, autotun faltan, tal baldi mazen gehiago jarri. Bai, askotan entortea eta tu txuso, atope daukat autotunean nari. Ez que no puedo más. Nik uste dut gu gala gaztiak eta gu egiten dugun musika guretzako da eta gaztientzako da. Ume batek nahi badu entzun, perfecto, pero ez da behantzako zuzendua eta heldu batek nahi badu entzun, baita ere perfecto, mundu guztiak
nahi dugu entzutia azken batean, bino, gure enfokia ez dago jende horrei zuzendua, ez? Hoi, eta jakin, zure umiak 5 urtekoak entzungo gau Zilibito, pues igual zango gula palabrotoi bat, eta zure zebia etxetik anu izaten jungoela, bino, hoi ja abixatu azidok.